Estocharena zoragarria da, izugarrizko. Guretzat izan da pixka bat abiapuntua, ez nola esatearren, emakume bat, emakume bakarra momentuz dokumentatuta, hona etorritakoa, gurera etorritako Euskal Herrira borrokara, voluntario gisa atzerritarra, bera judutarra zan, komunista eta poloniarra. 20 urte gutxirekin medikuntza ikasten ari zela Belgikan, estatu kolpea ematen dute faxistek Espainian, eta berak, bueno, behatza altxatzen du. Hala esaten du gainera bere testigantzetan, bere semeak eskatu zion amari hil baino lehenago, semea da George Wysan, liburua idazteko eskatu zion amari, hil baino lehenago idatz zezala, bueno, ba, testu batzuk, orduan dakigu lehenengo pertsonan bere amak esplikatuta nola izan zen ibilbide guztia, ez? Eta gurean zoragarria da Euskadin daukan ibilbide borrokalaria, zoragarria, impactantea eta oso deigarria. Emakume bakarra momentuz dakigula, akaso baten bat gehiago egongo zen, baina momentuz dokumentatuta lehenengo egunetik, abuztutik bertatik nola etorri zen, nola ametrailadore bat, heldu behar izan zuen, bera mediku bezala etorri zen, oso deigarria da bizitza salbatzea etorri zala bere kide adiskide batekin, Abraham Gostinskirekin, baita judutarra, baita 20 piko urte zituen, komunista ere bai, eta bueno, bien arteko, ibilbide zoragarri hori oso potentea da gurean bukatu zuen, bueno, emakumeak, Durangoko bonbardaketaren lekuko izan zen, bertan egon ziren fusilamenduak ere ikusi zituen, eta kontatzen du, ez? Kontatzen du lehenengo pertsona nolakoa izan zen kontu hori, esaten du ere bai, orain badakit zer den gerla, ez da, fusilamenduak ikusi ondoren, bueno, Legution Araban zegoela ere zauritzen dute Villarrealgo bataila ospetsuan Eusko Jaurlaritzak harrapatu nahi zula, berriz ere Gasteiz, eta bertan, erizain zela, gudari bat artatzen ari zela, beso batean zauritu zuten, eta egunkari batean ere atera zen zauritu emakumea, bueno, izugarria. Eta bukatzen du Bilbon, Mujeres izeneko aldizkari antifaxista eta feminista batean korresponsal, erreportari.